El duelo, ocho, ocho, ¡apa! Gu txinparta feminista konpartza gara, aurten da gure bigarren urtea, eta noski gure bigarren urtean indak egiten. Iaz, irabazi egin genuen, eta espero dugu aurten bebai irabaztea, eta bueno, eta animatzen dugu jende guztia parte hartzeaz, momentu hau super divertigarria da, asko jaten ari gara, pizko bat edaten, eta espero dugu zuek hemen ikustea. Niretzako gatza puntuatzea aurkezpen erreza. Da gero esatia gustatzen zaizun ez zaizun gustatzen hori erreza. Baina puntua zer dakan eta, bueno, komplikau. Pixkate profesionalekin fiatu gara, baina, bueno, oso esperientzia politxe. Amairangoaz, martitzen izango da Sardinen enterrue. Baina goizeko 12 hemen Plaza Berrixan kontzertu superpolitxa egongo da udal txistulari bandakua, jokot, euragaz. Orduan mesedez, ona etor badian danok, eta